Maiatzaren 30ean esklerosi anizkoitzaren nazioarteko eguna ospatu zen eta hemen Nafarroan ere ospatu egin zen ADEMNak antolatuta. Ospakizunak oraindik jarraitu egiten dute, izan ere aste honetan elkartasunezko kontzertua edo kontzertu solidarioa izango delako larunbatean, ekainaren 9an. ADEMNatik etorri da gure gaurko gonbidatua, Nora Goñi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, oso ongi. Beno, konta iguzu, hori ze esan dugu nazioarteko eguna dela, zoritxarrez gaixotasun honek ez duelako mugetaz ulertzen, ez? Hori da, bai. Gaixotasun neurodegeneratibo bat bezala sailkatua dago, orduan alde batetik neurologikoa da eta degeneratiboa, orduan geroz eta makurrago doaz. Gaixotasun neurologikoa da, sistema nerviosoak baditu mielina izeneko zelula batzuk, eta zelula hauek badaude mielinaz inguraturik. Orduan, kasu honetan mielina hori suntsitzen da, eta orduan informazioa ez da ongi transmititzen burmuinetik hasita muskuluetara. Gaixotasun honen beste eraginetako bat edo beste ondorietako bat? Hori, ondorio batzuk ditu oso zabala dela, bai? 1000 aurpegiko gaixotasuna bezala ezagutzen da, alterazio ezberdin pila badituelako. Izan ditzazke ikusmen arazoak, izan dira hitz egiteko arazoak, nekea, ibiltzeko traketxe ibiltzen dira, inkontinentziak, alterazio emozionalak, orduan oso anitza da, hortik bere izena. Bai, badaudelako esklerosi dago alde batetik eta gero esklerosi anizkoitza? Bueno, esklerosia ditzen da mielinaren zauritxo horiengatik, baina gero badaude beste esklerosi mota batzuk, adibidez, edo, bueno, beste zirkulazio aparatuarekin loturiko beste gaixotasun batzuk, baina gurea, esklerosi anizkoitza bezala ezagutzen da. Eta nola agertzen da? Ez dakite oso ongi nondik datorren gaixotasun hau immunologikoa ote den, edo ez, hereditarioa ez da, atmosferaren eraginak ote duen edo ez, ziurtzat ematen dena da, poblazio lurralde zenbat eta hotzagoetan gehiago ematen dela. Beraz, Finlandia eta horietan kasu gehiago egongo da, Ekuadorren eta baino. Baina ez dakigu nondik datorren. Eta jasaten duen jendeari dagokionez, aldago profilen ezakit adinaren arabera edo? Bai, normalean diagnostikoa 20-40 urteren artean ematen da, eta 4-3 emakumeak izaten dira. Beraz, nahiko gazte. Eta batean agertzen da edo abisatzen doa, nola? Agerpena ere oso ezberdina izan daiteke. Hasieran, klaro, holako agian bikoitza ikusten hasten dira, edo hitz egiteko arazo hauek, orduan, medikuaren gana joaten dira, eta bertan probak egiten hasten dira. Normalen ez dute gauz berezirik ikusten, eta oso luze joaten da diagnostikoa. Susmo gehiago agertzen diren arte, eta orduan ja neurologora bideratzen dituzte, eta proba ezberdin batzun bitartez, etortzen da diagnostikoa. Zure kasuan fisioterapeuta zara, eta nola egiten duzula beraiekin? Bueno, gure helburua pixka bat beraiek gorputzean deskonpentsazio handiak dituzte. Muskulu batzuk oso ahul jokatzen dute eta beste batzuk berriz indar asko daukate. Orduan, konpentsatu behar dugu eta normalizatu behar ditugu pixkat indar horiek. Eta horren ondorioz lortu dezakegu agian oreka mantentzeko erraztasun pixka gehiago, edo mina balin badaukate min hori pixka bat jaisten, eta pixkat mantentzen hor beraien egoera hortan, aldeen gutxien degeneratu dezan gaixotasunak. Dago tratamendu zehatz bat edo pertsonen arabera sintomak aldatzen dijoaz edo nola? Bai, tratamentuak orain arte frenatzeko tratamentua dira, ez dago sendatuko duen tratamenturik. Orduan, dituzten sintomen arabera eta jartzen dizkiete tratamentu batzuk edo beste batzuk, eta evoluzioaren arabera ere. Baina, hor doaz ikertzen, eta hori dagoen itxaropena. Hemendik urte batzutara botika, sendatuko duen botika hori aurkituko dela. Eta gaixotasun berria da edo? Ez, aspalditik dagoen gaixotasuna bai. Orain agian geroz eta gehiago entzuten da, holako sentsibilizazio kanpaina hauen bitartez eta ezagutzera ematen delako.
Eta, bueno, aipatu duzu gehien bat ematen dela hotza normala den eremuetan. Eta Nafarroaren kasua zenbat kasu? Nafarroan 700 kasu inguru daudela, datuak hori esaten digu, bai, 700 inguru. Nafarro osoan barraiatuta, eta ez dago esaterik herri batean gehiago dagoela bestean baino, baizik eta antzeko proportzioan. Ademnatik zatoz, eta zer da ademna ezagutzen ez dutenentzat? Ademna, bada esklerosian izkoitzaren elkartea, baina beste gaixotasun neurodegeneratibo batzuk ere laguntzen ditugu, bai, beraien elkarte propioaz dutenak, eta bertan ekipo interdisziplinar bat gaude, psikologoak, terapeuta okupazionalak, langile sozialak, eta ekipo honen bitartez saiatzen gara pertsona dituzten beharrei erantzuten. Gaixotasun kroniko hauek osasun bidean oso zaila izango litzateke behar dituzten rehabilitazio ordu guztiak eta ematea. Asko behar dutelako, hori izango zen egokiena, publikotik behar dituzten dena ematea. Baina, hola ez denez gertatzen, elkarte bat sortzeko beharra sortu zen. Eta elkarte hau beraiek gaixoek sortu da zen, orain dela urte deixente ere, 25 edo 30 urte. Eta geldi-geldi handitzen joan da, eta beraiek dira elkarteko nagusiak, edo beraiek dira juntan daudenak. Eta orduan, hori gaixotasun honek mundu osoan eragiten du, eta esan duzu oraindik ez dagoela sendagairik edo tratamendu bat hori sendatzeko azkenean. Ez dago, esan bezala ikertzen jarraitu beharko da, eta momentuz sintomak tratatzen dira. Eta horregatik, hortik dator horrelako ekitaldi solidarioak lehen aipatu ditugunak, ez? Dirua pentsatzen dut horretarako dela ikerketarako. Hori da, bai. Lortzen den diru guztia hortara bideratzen dugu, bai. Maiatzaren 30ean izan zen nazioarteko eguna, gaixotasun honena. Eta zer egin zenuten? Aurreko ostiralean egin genituzuen hitzaldi batzuk Zibikanen, pixkai beraiei interesatzen ziren gaien inguruan. Bat izan zen sexologiaren inguruan, eta bestea ortoeskeletoak eta hauen inguruan. Beraiei nori? Gaixoei, eta guri profesional bezala jakiteko, ez? Eta edozein pertsonai ere, azkeneako sexologiako gaiak ez den hori interesatu aldigu, eta zabalik zegoen, publiko guztiari, baina hori. Eta aste honetan kontzertua? Hori da, bai. Eta 30ean, ahaztu bainoren, egin genuen martxa bat, Antsoaindik hasita Gazteluen Parantzaraino, hola gaiteroekin eta horrela, eta geroan ekitaldi bat egin genuen, eta orain ja, larunbat honetakoa gelditzen zaigo. Kontzertua izango dela, Zentral Aretoan, eta Muixutruk taldeak joko du. Talde honek kurtso honetan badarama kontzertu ezberdin batzuk egiten, eta ja lorturiko dirua guri eman digute, eta aurte larunbat honetako kontzertua izango da azkeneko kontzertua, eta gure asmoa zentrala betetzea izango da, beraz hemendik entzuten dauden guztiei joan daitezela. Urtero ospatzen duzue nazioarteko eguna? Bai, urtero bai. Eta erantzun ona jasotzen duzue? Bai, orokorrean bai. Gehien batera biltzen dugu sentsibilizatzeko eta ezagutera eramateko, ez, gure elkartea eta horrela. Bideo bat egin duzu ere? Hori da, bai. Oso bideo politia gainera. Eta euskeraz? Baita, bai. Gero ikusiko dugu, baina zer ikusten da? Enfokatu nahi izan dugu gaixotasuna duen pertsona baten ingurutik, baiz? Hasierako sintomak nabaritzen hasten den momentutik, neurologaren gana joaten denean, gero bere bizipenean zer sortarazten duen, nola laguntzen zaion pertsona hori, eta gero bukaera nola sentitzen den bera, bai, prozesu honen bukaeran. Eta hori azkenean ere esan duzuna, ezagutarazteko gaixotasuna. Hori da, bai. Ze ikusten duzu gizartean jendeak ezagutzen du? Nik uste dut gero eta jende gehiago, eta zorionez,
Bueno, jendearen laguntzare nabaritzen dugu inguruan, bai. Bai, Bolondresen aldetik, bai, horrela, kasu honetan bezala, bai, zuen aldetik komunikabideak ere gerturatzen hasten dira, eta neurologoak ere, bueno, beraiekin ere kontaktu oso ona daukagu, orduan beraien bidez ere gaixotasune duten pertsona berriei edo heltzen zaie informazioa, eta, bueno, goaz. Eta Ademnaren kasuan, oso talde zabala dago, hori psikologoak, fisioterapeutak, eta zer egiten duzue urtean zehar, nola laguntzen diezue? Berez, bi modutara edo lan egiten dugu. Bat izango zen saio ambulatorioak, pertsona etortzen da bere saioa egitera, edo zen saioa, fisioterapia edo lan terapia edo dena delakoa, eta gero etxera joaten da. Gero beste modalitate bada eguneko zentroa. Bertan dauden pertsonak okerrago daudenak dira, edo gurpildun aulkian, edo autonomi galera gehiago daukatenak. Eta hauek egoten dira goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 5:00-ino. Eta bertan, beraiei ongi datorkien ekintzak egiten dituzte, bazkaldu egiten dute, eta horrela bai. Eta gero azkenik sentsibilizazio kanpaina ere badugu, eta horrela. Eta urteetan zehar ikusi egin da gaixotasuna areagotu egin dela edo eman alda aldaketaren bat ez dakit, edo gutxitu? Ez, antzeko jarraitu izan du. Gure kasuan bai jende gehiagorengana heldu garela, baina hori gure barruko lan batengatik da, ez poblazio gehiago dagoelako. Eta sentsibilizazio kanpaina hori nola gauzatzen duzue zuen webgunean pentsatzen dut informazioa egongo dela? Bai, hori da, webgunea daukagu, gero Facebooken ere bagaude, Twitter eta holako plataformetan, eta bertan dago informazio guztia bai zer egiten dugun, nola lagundu gaitzake zuen, eta horrela. Ademna, hori siglak dira. Hori da, bai. Webgunea izango da 3 webikoitz, ademna.es. Eta elebiduna pentsatzen dut ere orain bideo euskeraz? Bai, bideo euskeraz, web horri aldeaz dago euskaraz, badaude agian izenburu batzuk eta euskaraz daudenak, baina gazteleraz da. Eta orduan, bukatzeko hori larun batean? Hori, gogoratu, larun batean 10:00-etan, zentralean egongo garela, kontzertu solidario hau egiten, eta oso festa polita izango dela, eta animatu, arutza joatea. Eskerrik asko Nora etortzeagatik. Bale, zuri. Eta ikusiko gara. Bai, eskerrik asko. Gero arte.